Gabon guztioi zer modu zarete hementxe gatoz gu eta tipi-tapa, badoa berriz ere korrika aurrera. Korrika beti aurrera doa eta gu berarekin batera aurrera noski ikusitzagun zuzeneko irudiak, ea korrika nondik nora dabilen begira ze jendetza orain ere Maialen. Ilundu du jendeak korrika ari da, badabil, urrutik ikusten da atzeko furgoneta, ala? Urrun ikusten da, argiak oso urrun ikusten dira, de kuadrilla galanta ikusten da korrika. Galanta, nunote dabil? Nunote dabil, ikusiko dugu, pixkanaka joango gara, ulertzen nondik nora goazen dira, 22. edizioa du aurtengo korrikak, eta horrek esan nahi duzuetako askok dagoeneko 22 aukera izan dituzuela gutxienez behin korrikan parte hartzeko? Ez bat, ez bi eta ez hiru, 22 hartu du parte orain irudietan ikusten ari zareten Silvestre Ramoneda Oskarizek, begira ze pozik duen lekukoa eskutan. Ilarre gitarra artista handia pentsa, ze kompromiso duen korrikarekin ezkontza batean, festatik altxa korrik egin eta berriz festara bueltatu emontzen. Horrela egin behar da. Horrelako kompromiso behar duguk korrikarekin ibilbide ederra noski orain ikusi dugun gizon honena. Eta korrikaren ibilbideak gaurkoa zein izan ote da, Xeber? Ikusten dugun nondin ibili garen? Ikustagun gauerdia pasata Baxe Nafarroatik, Baigorritik pasata Nafarroara egindu, pentsa lekun berri Elizondo, herri dena pasata, hegoalderantz doa. Bai, hegoalderantz eta pixkanaka ikusten dugu nola Lizarraldean sartu den korrika. Eta uneotan nun gaude, Lizarra igarota Aiegi eta Iratxerako bidean. Beharko genuke, uneotan korrikarekin. Aiegi eta Iratxe eta hortxe da gure unitate ibiltari Aritz Gamboa, Gabon! Arratsaldeon bikote, arratsaldeon ikusten zule guztioi, eta bai Lizarran gaude. Begiratu zazu ez jendetza dugun, hau izugarria da. Oio ipurdia jartzen zaigu, Nafarroako hiriburuetariko bat dugu hau, Lizarra, eta hemen daukat ur korrikan doa pankartarekin gurekin batera, ze sentitzen duzu korrika egitean? Alaitasuna esaten du, hemen egon gara komentatzen, urteak daramazkilaia korrika korritzen, ezta? Bai, urteak. Eta eramana duzu lekukoa sekula? Ez, lekukoa ez, bakarrik korrika. Bakarrik korrika ez dela gutxi, egia esan hau zoragarria da. Lizarra zoragarria da, eta Nafarroa zoragarria da, ze esango dituendik ba. Hemendikan, Lizarratikan, Aiegira bidean goaz, eta bertan Anuska Etxeberria daukagu. Anuska, Gabon, ze giro Aiegin? Hau Paritz, Gabon ikusentzuleo, Aiegin, begira, hause daukagu giroa, egia da oraindik badela denboratxo bat, 9:30 pasatuko delako korrika Aiegitik, Lizarrako ospitaleko eta osasunetxeko langileek hartuko dute hemen lekukoa, eta bai, oraindik esan bezala tartetxo bat bada, ez da, oraindik falta da etortzeko, baina gu hemen pres gaude maxitako gotxu gaude. Gotxu eta indartzu oraindik gaina, hotxik ez du egiten beraz pozik. Zu beti korrikaren lotuta, Maxi. Bai, txikia ginenetik ikastolan, da gero aekan ibilitakoa naiz, eta bai erlazioa korrikarekin, euskararekin, bai beti. Eta gainera nik badakit, zu korrika barru-barrutik bizi izan dezula, ez da? Bai, kristona aukera izan nuen, hori aekan nengoela hori, bederatxigarren korrikan furgonetan ibiltzeko Euskal Herri osotik, eta egia esateko euskararekin edo bizizan dudan esperientziari politena izan zen dudari gabe. Desberdina izan behar den korrika barrutik bizitzea eta orain kanpotik, ez da? Jakina, korrika bizitzea beti polizta da, ez? Baina ikustea beste Euskal Herri osoko errealitateak, ezberdintasunak ikaragarria da, oso polita, onkigarria, jendearen babesa oso polita da, bai. Claro, zuk ere ikusi duzu, 9. ediziotik 22. honetara asko aldatu direla gauzak, korrika asko aldatu da. Erabat, kontutan izan da, garai horretan oraindikan Hego eta Euskal Herrian mugak genituela, komunikabideak ez zioten horren beste hori hartzuna ematen, gaur adibidez zuzenean ari gara hori zen egiten, eta bai, aldaketa izugarriak izan dira, bai. Eta beti korrikaren alde, orain jendea
hurbiltzen hasiko da, gu bitartean hemen beroketa lan batzuk egingo ditugu, ze badakit aldapa gora tokatzen zegura pixka bat, ez da, Maxi? Baina guri oso gutxi. Egia esan guk bakarrik egingo ditugu 20 metro hauek eta uste dut beste metroak iraungo ditugula. Bai. Eta indar hartuko dugu, bai, korrika da, agian edakin noraino helduko garen, emozionatzen zara eta dakizu non bukatuko duzun. Agian iratzen bukatuko dugu. Hombre, asko gehiago ditut uste, bueno. Ikusiko dugu, Maxi, eskerrik asko, eta bi bazu, eta bi korrika, eta gora gu, eskerrik asko. Gora korrika, aio. Gora korrika, Anuska, eskerrik asko, aiegin utziko zaitugu korrikaren zain, eta lekun berrira goaz, Maialen? Bai, lekun berrira goaz, Joseba Olagarai izan delako bertan gaur, arratsaldean ikusi sentituta gozatu. Nafarroan da gaur korrika, momentu batetik bertzera ailegatuko da lekun berrira, ekipo presta odete? Bai. Entrenatu zarete haunitz? Bai. Nola entrenatu zarete? Hola induzue, beroketak eta prest? Bai. Nola da, tipitapa? Korrika! Hau pasue, gaur lekun berrin testigua haunitzek hartuko dute, horietako bat izanen da, Igor Arratsaldeon. Arratsaldeon. Nola daramazu, zegor putzaldirekin testigua hartzearen hori? Urduri pixka bat. Hor egon geha, pixka berotzen eta horrela, eta bukaeran hartuko dugu, hor sagarrotegi baino lehenago, oraindik gelditzen da pixka bat. Horea handia da, ezta? Horea kristona da. Txikitatik inoiz ez dut hartu, nire semeak hartuko dute, baina berarekin jugun naiz. Aurreko gunetan gainera, egin duzu korrika kulturala hemen lekun berrin, eta ekitaldi franko antolatu dituzue. Bai, pilo bat, egin dugu jinkana egin genuen ume pilatekin, Ibarberri eskolan, egin genuen aldatzen Ipui kontrolaria, egin genuen hitzaldi ezberdinak, egin genuen herriko eragile ezberdinak eta ekakin kombinatuak, bai. Perkusio eskolako irakaslea zara, musikarekin landu duzue korrika azken egunotan? Egon geha ere bai, abestiekin eta bai, pixka bat batukak eta gozak egiten eta, bai. Aurrak nola bizi dute korrika, lekun berrin? Pues superpozi daude, kristo denak korrika dator, ezakindun jarriko naiz, korrika ingo dut, eramango dut testigoa, ezakizer, hortxe bai, oso pozi. Esperan lorik egina duzu gaur testigoa hartu bar duzula eta? Bai, hartu dut lola sai, bai, deskansatu dut. Korrika gauza handia da Euskal Herri osoarentzat, lekun berrintzat ere bai, ez ema jende, herri osoa aztoratu da bil gaur hemen. Aztoratuta eta, Nafarroako ere bai, errebindikazio modun ere bai, euskera oso importantea da guretzako. Gozatzea bertzerik ez da falta, gora korrika, ez, Igor? Gora korrika. Bueno, cuadrilla, presa odete, bai? Tipitapa! Korrika! Tipitapa! Korrika! Gaupa lekun berri! Eskerrik asko Joseba eta korrikak ez du etenik eta korrikak gertutik jarraitzen duen lagun bat agurtu beharrean gaude. Orain, Kike Amunarriz, Gabon, ongi etorri. Gabon. Nola ikusten duzu? Aurtengo korrikak, Kike? Indartsu, pozez gainezka, jende pila batekin, eta nik uste dut horixe behar genuela askotan ari ginen esaten, COVID-ak sekulako eragina izan duela, bai harremanetan, bai euskalgintzan, bai euskara kalean desagertzearekin, eta orduan, berriro ere euskara eta berriro ikustea kaleak betetzen, jendez gainezka, ilusioz beteta, nik uste dut, espero genuen albiste on hori, iristen ari zaigula korrikarekin. Kike, zer da zuretzat korrika? Korrika da pizgarria da, motivazioa da, korrika transmisioare bada, korrika aldarria bada, korrika bizipoza bada, komunitatea bada, harremanak da, eta nik uste azken batean korrika etorkizuna ere badela. Eta alaitasuna, ez da? Atera da gainera orain entzun dugu hitz hori. Ze sentitzen duzu galdetu dio Aritzek bati, eta alaitasuna? Alaitasuna eta emozioa, eta nik uste barruak astitzen dituela gauza asko simbolizatzen dituelako, ez? Simbolizatzen du herri honek hizkuntzaren alde, mendetan zehar egin duen borroka hori, transmisio hori, ez? Belaunaldi, etzekitenek jakitera pasatzea, etorri berriak, nik uste gauza asko simbolizatzen dituela Euskal Herri oso hartzen du, badakizu momentu enten norbait ari dela korrika. Ari dira, begira, hor ikusten hori gara. Eta nire emozionatu naiz, orain ikusita Lizarra, ez? Jendetza, jendetza. Kike, ez dakit emozionatuko zaren, baina irudi zahar batzuk ikusi behar ditugu, argazki batzu ditugu. Uste dutzu? Zarrak edo oso zarrak. Ikusiko ditugu, Kike, begira, hortxe ikusten dugu, begira, zer da hori. Bai. Hori zuzara? Bai, ez du ematen, baina bai. Eta hor eskubitan dagoena hor guaintxeia pasan eiz. Hor eskubitan nengoen horre kamiseta txuri batekin. Eta hau bai, hau nahi naiz. Hau da bigarren korrika, eta hori inauteritako prestatutako organilo bazen. Eta
Txantxon izu eta launa eta bilok esan, zaretik ez dugu eramaten korrikako bukarara eta joan ginen, eta orduan kantatu egiten genuen, kasete bat zegoen, kamuflatuta, abestia kantatu, zan ibili ginen. Beraz, inauterietako trastek ere korrikarako balio dutela, ez da? Festa lehen aipatu duen, festa zentzu hori ere baduelako, eta gainera, bueno, norberak jarri nahi du zerbait, ez, korrikaren alde, eta guri garai hartan hori bururatu zitzegun, eta itxura horrekin antxe plantatu ginen, eta egitea esan, egun zoragarria pasa genuen. Eta Kike, denok gogoratzen dituen irudiak, eta zuk bereziki, hauek izango dira, Ilaski Serrano eta biok, 17. korrikan, mezua irakurri zenuten momentua. Euskariok, euskalakariak gara, munduan euskeraz bizi nahi dugulako, eta mundua euskeraz bizi dugulako. Euskalakariak gara, euskara sortzen dugunean, euskara sortzen ari garela sentitzen dugulako. Hizkuntza guretzat poza eta haserrea delako. Barreak eta malkoak euskaraz sortzen zaizkigulako. Euskara egunero erabiltzen, hobetzen, eraikitzen eta zabaltzen dugun mundu bat delako. Euskalakariak gara, euskaldunok munduan leku bat behar dugula sinesten dugulako. Koloreak eta aniztasuna maite ditugulako, eta Euskal Herri zahar honen iraganari etorkizuna bermatu nahi diogulako. Ike, benetan momentu zoragarriak eta unkigarria dira hori. Bai, zaila da hitzez adieraztea momentu hortan zer sentitu genuen, emozio pila bat bildu zitzaizkigun momentu berean, bazelako oso momentu indartsua, gentozen gu gaina bizipen oso ederretatik, eta orduan hor sentitzen duzu errekonozimendu bat, baina baita ere erantzukizu bat, azken batean, momentu honetan ia euskararen ahotsa bihurtu zaren sensazio hori duzu, ez? Milaka personen aurrean, eta bai, ikeragarri ezen zen, eta gainera oso ondo konpenetratu izan gara beti Ilaski eta Bilok, eta momentu hortan ere oso ondo konpenetratu gila. Negarra ingen duen, baina txandaka. Orduan, lortu genuen, bai, hitz egitea etengabe, eta bukarara iritsi, eta bea pixka lehentxago lertu zen, igero lertu nintzen, eta gero sensazio hori ikeragarria. Ez azken batean, bai, ikusten duzulako, aurrera egin nahi duen herri bat, gure hizkuntza berreskuratu nahi duen herri bat, eta orduan guzti hori simbolizatzen duen unerik gorenean zu hor erdian egotea, hori ikeragarria da. Egun hartako petoa ongi jasota izango duzu. Bai peto hori, eta bai beste batzuk ere, eta bai bestelako gauzak ere, bai. Erakutsiko dizu, eta gian gero. Ekarri duzu petoa gainera. Bai, petoa eta gauza batzuk ere bai, behira. Bata da, hau da, lehen korrikako giltzaria. Bai, eta hemen alde batean, orduko ibilbidea, ikusi liteke, eta gero bestean, dago, data, 1980, eta orduan, azaroan eta abenduan intzen. Eta Oñatitik Bilbora izan zen. Oñatitik Bilbora, eta, sekulako hotz zain, eta, bueno, niguatzen ez, elurretan, engenuela korri, eta... Kike, euskaraz eta korrikaz ari gara gaur, hor dago, aurten izango den euskaraldia ere. Bai, eta... Horrelako ekimenak beharrezkoa dira. Bai, beharrezkoak dira, nik uste dute oso izaera desberdineko ekintzak dira biak, egitasmoak dira biak, baina biak ditugu beharrezkoak. Eta kasu honetan gainera, bai Alizia Iribarrenek eta biok, Kaikaren eta Topagunearen izenean, urte honen hasieran esaten genuen, lortu behar genuela 2022. Urtea berriro ere euskararen urtea izatea, berriro ere kalea euskararentzat berreskuratzea, berriro ere hiztuna kalera ateratzea eta harremanak sendotzea, eta gure aktivismoa eta hizkuntzaren aldeko aktivitateak ere berreskuratzea, ez? Eta korrikaren hasiera alde horretatik izan da ikeragarria, eta espero dezagun indarronek jarraipena izatea horrengo hilabetetan, besteak beste Euskal Herriko bertsolari txapelketa nagusiara izango dugu, Durangoako azokara izango da, gauza asko izango ditugu aurten aktibatzeko hizkuntzaren alde. Korrika egin duzu aurten?
Oraindik ez. Oraindik ez. Ostiralean. Tolosara ostiralean iritsiko da. Bueno, ostiralean gainera 2 kilometro behintzat egokituko zizkit, bat topagunearen kilometroa, eta horre uste dut lekuko eramateko aukera izango gola berriz, eta hori sensazio ikaragarria, eta gero galtzaundi taldearekin Tolosa, baina hor ja lekukoa gure galtzaundikide gazteagoek eramango dut. Erki, zoragarri, Kike Amunarriz, plazara handi bat beti bezala eskerrik asko etortzeagatik. Ba, eskerrik asko zuei. Korrika. Tipitxapa, korrika. Streaming bidez ikusiko zaitugu, ez zuzenean. Eta ara, streaming bidez korrika jarraitzen duena, gure hartzaia da, Ariz Gambak hortxe jarraitzen duelako, Lizarra inguran edo, Ariz, Gabon, Lizarran jarraitzen duzue? Gabon Lizarran jarraitzen dugu bai Maialen, bai Xavier, ikusentzule guztiok ikusizazue, Lizarrakoa izugarria izaten ari da, kale guztiak jendez beteta, eta korrikan ez da jende gehiago sartzen, izugarrizko giroa, eta hemen aurrean furgoneta gidatzen dijoaz. Ze azkenean furgonetak gidaritza ere lan bat da ezinbestekoa, azken finean korrikak behar duen lekura iristeko eta behar duen garaia. Eta hemen daukagu volantean Naiara, eta berak kontatuko digu, zer den, zer egin behar den, korrikako furgoneta eramateko, zer da kontutan euki behar duguna Naiara? Haupa, lehenengo eta behin, hainbat gauza dire, eta iazan ez dakit oso ondo nondik hasi, eta iazan harrapatu gaituzue, uneri kritikoenean, ze gauz justo Lizarran, kasko historikoan sartzen, kaleak estuak dire, eta jende piloa dago. Naiara, adibidez, berandu balimadoa korrika zer egiten duzue? Aldala sakatu apurtzu baten, eta orduen kontuan hartzen dugu lekukoa zeinek eroaten dagoen, zeinek hartzen dagoen. Jente gaztea bada, edo kirolariak badire, sakatu egiten dugu apurtzu baten. Ikusten duzue, korrikan batzutan sakatu egin behar da, gazteek auspoa badaukate, hoiek bultzatzen diote garaiz iristeari, eta azken finean gaur Lizarran gaude, baino Lizarra iristeko Lizarra herritik pasa gara, eta Genben ere egon gara. Eta Genben, Anuska Etxeberria egon da bideo eder bat grabatzen. Orain ikusiko dituzuen irudi zoragarri hauetan. Sartu bideoa. Kartzean ikusten duzuen moduan, beste batzuk dantza hemen hankak astinduz, eta kontua da Genbe prest dagoela korrika hartzeko, eta eneko zuere prest eben korrikan sartzeko, ez da? Prest, hori da. Arratsaldeon. Gogokin. Eta zuere bai prest? Bai. Zuere gogotxu? Bai. Genben gara, baina ni badakit zuek etzaretela hemengoak. Ez, gu kanpotik gatoz, hemendik dagoen herri txiki baten gati, eta 22 kilometrota dagona, zudukoain izan dagoena, beste baten kontzejoa dela. Eta, beti ganik izan dugu ohitura korrika segitzeko eta dago herritik ez denez pasatzen, bilateatze geha, eta hoxe hona torrera gaur. Orduan hemen Genben zuruko indar asko egongo zarete. Bai, herrian egun geha, orduan asko ez geha etorri, baina mundu guztia parte hartu kilometroa edosteko eta auzolanean ibili geha, eta uste esente etorriko gehala. Noiz bait pasatu da, zuen herritik korrika? Amak eta aitak esatu dut baietz, baina nik ez da izagodatzen, ni 22 urte ditut eta ni bizina izanetik ez da pasa, eta ongo legoke baina beste urte batean izango da. Zuk ez duzu ezagutu, zuk ere noski ez duzu ezagutu, zuk korrikan parte hartu duzu noiz bai? Bai. Eta gogotxu zaude gaur ere parte hartzeko? Bai. Zuretzako garrantzitsu izango da, neko gaur hemen egotea. Bai, txiki-txikitatik izan dugu gaitura, batzuk lanean gaudela, eskolan gaudela, klasetik ateatzeko, eta klase jaiegunak ere hartu ditugu batzutan, eta beti korrikan atzetik, lekuko hartzeko gogo edo arrotasun puntu horrekin ere, izateko bi urtetan behin polita izatea. Baina, urrengo korrikan zuruko hainen elkarrizketatzen zaitudan hori etzen txarra izango ez da? A ber, etzen txarri. Bikote ondo pasa, bale? Eta gora korrika. Eta giro honekin bukatuko dugu, aupa korrika, gora korrika eta biba zuek, Animo, oso ondo! Biba zuek eta Euskarak muga guztiak gainditzen ditu, guazen korrika, Brusela, Tokio eta Mexiko, korrika munduan. Bakizetaotera korrika! Ordu batean elkarganatu ginen, Bruselako Royal Parkean, eta hortik ordu erdira, erositako Trebiñuko 1214 kilometroa korritu egin genuen. Horren ostean, zagardo eta tortilla patatei lekukoa eman genien,
alako parke eder batean. 60 bat lagun elkartzea ez da esperientzia makala. Giro oso euskaldunean, jendea bat abestearekin hitz egiten eta elkar ezagutzen. Poza nabarmena zara. Laurak aldera, Flamshaus elkarteak, bere ateak ireki zizkigun, musika volumena igo, eta egun batez, Brusela zentruan taberna euskaldun bat sortzea lortu egin genuen. Jarraitu lanean, Euskal Herri euskaldun bat sortu arte, eta maite zaituzten. Irri urri korrika, iturri gurekin etorri korrika, uzarri indarrak ekarri korrika, itzarri herri sarri larri korrika, egarri karrikan elkarri korrika belarri. Kaixo, ni naiz Nekane Ruiz de Azuarruti, hemen Mexikon jaixo naiz, baina nire gurasoak frankoak dira eta etxian beti egin du euskeraz, eta hoi gaude hemen zelebratzen euskerako eguna, korrika da, eta Mexikon ere korrikaren alde. Ikusten duzue mundu osoa korrikaren alde eta euskararen alde. Eta okerrez baldin bagaude, aiegin korrikak kilometro bakarra du. Beraz, Anuska Etxeberria, ez duzu galbiderik izan, Gabon, laizter pasako alda korrika. Euskararen alde! Aupa! Euskararen alde! Hemen, alde! Euskararen alde! Ba, bai, laizter pasatuko da korrika edo ara behintzat, ala da espero duguna. Hemen gaude euskararen alde eta hemen gaude korrikaren zain, Maider? Hori da, hemen gaude korrikaren zain, iristen den. Iristen den. Zuek gogotxu zaudete, korrika noiz pasatuko da, orain? Bai. Hasiko gara ja korrika? Bai. Orain ikane? Pizkat itxengo du. Pixka bat itxarongo dugu eta Maidarrak eritzengo dugu. Maidar, gogotxu zaudete danak eta beti euskararen alde eta korrikaren alde. Korrikaren alde, euskararen alde eta hemen izango dugu behar dena korrika iritzi arte. Zortzi orduko atzerapenarekin baldin badator ere? Egungo ginateke ere, itxoiten eta itxoiten, iritzi arte. Garrantzitsua da, aiegitik ere korrika pasatzea, noski? Hori da, leku guztietatik, Euskal Herri guztitik, eta hori, denak euskararen alde elkartuta egotea, hori da garrantzitsuena. Zuk beti parte hartu duzu korrikan, zuk txikitatik bizi izan duzu korrika? Bai, betidanik, bai, ikastolara eraman duten nire gurasoak, eta, bai, beti txikitatik korrika egin dut, igual goizeko lauetan esnatzen ginduten korrikara joateko, eta orain berdina egiten dugu gure aurrekin, ez? Eramaten ditugu pasatzen den orduan. Zuek ikasitako edo zuei erakutsitako edo zuek bizitako hori zuri gustatuko litzaizuke edo zuri gustatzen zaizu zure umeek edo zure txikiek ere bala bizitza, ezta? Hori da nahi dut nire txikiak ikastea eta gero beraiek ja jakingo dute zer egin, baina gutxienez hori erakutsi nahi diegu, bai. Badakit, Maxirekin egon gara lehen eta hemen ari ginen nork eramango du lekukoa, Maxik esan du berak baietz, Maider zuk ere eramango duzu lekukoa. Bai, hartuko dugu Maxi eta biok eta gero ja banatuko dugu guztion artean. Zenbat kilometro egingo ditugu hemen, gora? Bat. Bat eta nahikoa. Hori da. Arnasak uzten baldin badigu behintzat. Hori da. Ni ez naiz korrikalaria, orduan, ea bukatzen dugun kilometro osoa. Seguro bai, seguro ondo hasiko duzuela kilometroa eta ederki bukatuko duzuela. Guk, hasi dugu moduan bukatuko dugu hau, konexioa beraz, hemen gaude! Euskararen alde! Hemen gaude! Euskararen alde! Hemen gaude! Euskararen alde! Ba, hemen jarraituko dugu. Eta bai, jarraitu hor, zoragarria izango da aiegiko kilometro hori zalantzarik gabe, eta izu ez dizuegu bukatuko gure WhatsAppa gainezka dagoela zuek bidalitako bideo eta argazkiekin. Eta zuek bidalitako bideo eta argazkiekin guk ondoren bideokliptxo bat osatzen dugu eta amaiareran ematen dugu 600-44-56-56, bidali. Eta ikustegun Aritz Gamboa gaur norekin egin du bere kilometroa. Ikusi ze sekulako kolorea jarri diote korrikari. Arratsaldeon, korrika badator eta hemen daukagu zai gure ondoan, hemen Euskal Herriko izarra, Naparroko izarra, Azantzan, Albina Estardas. Albina, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon, zer moduz, amor? Ni oso urduri korrika gainean daukagu eta anistasunaz
egunero hitz egiten diguzu, Euskal Herri guztiak zurekin ikasi du genero anistasuna, sexu anistasuna, nortasun anistasuna, euskarak ere anistasuna behar du, ezta? Euskarak ere anistasuna behar du eta travestiak behar ditu korrika, no? Eski baietz. Eta travestiek anistasuna emango diote euskarari, eta euskerak anistasuna gure herriari ere. Hori da, cariño, hori da, zongitz egiten duzu beti. Begira, Albina, nik beti ikusten zaitut kriston plataformak daramazkizula jarrita, baina ikusi, hemen zer dugun. Gaur lehen aldiz nire bizitzan, lehen aldiz takoirik gabenago. Lehen aldiz nire bizitzan korrikagatik, Euskal Herria baloratu, mesedez. Euskal Herria baloratzen, Albinarekin, anistasunetik eta euskeratik. Joku bat daukagu, Maialenek eta Xabierrek eta nik, eta sinonimoen jokua da. Hitzekin da, aurtengo korrikaren leloa, eman behar diguzu, hitz bat. Alaitasuna, bai? Hemen dugun egoera, bai, hemen dugun giroa, alaitasuna. Badugu hitza, beraz, orain, Albinarekin aritzen kilometroa, alaitasunarekin. Urduri gaude, badator korrika. Venga, guazen, venga, iepa, bagoaz! Korrika! Hori da! Ui, ama, izer ditarrago. Tipitapa! Korrika! Hemen, gaude! Euskararen alde! Hemen, gaude! Euskararen alde! Bueno, gure Albina, izerditan eta azkenean itzerditan ere bai. Amaitu dute biek. Eskerrak eta goiak etxan utzi dituen eta zapatilla ederrazkoak korrika egiteko. Alaitasuna aipatu du, badakizue alaitasuna nor daukan barruan Anuska Etxeberriak. Anuska Etxeberria haiegin jarraitzen duzu, Anuska, ez dakit korrika iritsi den, ez den, zai zaudeten, zer gertatzen den une hontan. Begira, hauxe da une honetako irudia, aiegiko gure lagunak errepidera atera dira, hemen ere ikusten ari gara, ez dakit hau antolakuntzako kotxea edo izangote dan, baina tira badirudi korrika hemen dagoela, ze musika eta soinuak ere entzuten ditugu, eta guia pres gaude, Iñaki. Bai, pres, gaina ilusio hundiakin, eta, oso urduri, eta, momentu berezia da. Urduri zaude? Bai, benetan, bai. Zuk esaten zenidan, zu esango genuke talde honetako esperientzia gehien daukazuna zuzerala. Ez dut uste, hemen badaude nik ez dakit baino eskarmentu gehiago edo behintzat antzekoa daukatenak, bai. Iñaki, baina zuk lehenengo korrika bizitu izan duzu, korrika guztiak bizitu izan dituzu. Nik uste dut hemen beste batek zautu dula, bai. Eta zuk nola gogoratzen duzu lehenengo korrika hura? Zan, entzun nuenian olako zera bat antolatuko zala eta ingo zala eta hasiera batean enuen uste ingo zanik edo beteko zanik edo eta gero ikusita gero 2 urtetan behin iten zala eta ez dakit hau ja 12garrena, 23garrena edo 22garrena edo zenbatekoa da eta jarraitzen degula eta honek laguntzen du euskara sustatzeko, euskara laguntzeko, euskara biziarazteko. Etorri ona, goazen, hurbildu gaitezan, ea urrutitik badare korrika ikusteko aukera daukagun, badirudi, hauxe da momentuan zuzeneko irudia, berehala pasatuko da korrika, eta ez dakinik aukera edukiko dugun, badator, ez dakit aukera edukiko dugun furgonetan sartzeko edo korrikan sartzeko, baina hemen ja, gu entzat prest korrikari ongi etorri emateko. Hau paiedi, eta animo! Bagoaz, badator korrika! Hori! Ederra! Zer momentu polita. Hor dator korrika, tipitapa, korrika! Tipitapa, korrika! Tipitapa, korrika! Aupa Lizarralde! Aupa, haze giroa benetan ara, eta hortxe dago Aritz, ez da? Hortxe aurrean dago Aritz, eta talde osoa Anuska, Aritz, ema jende, eta denak korrika, eta Aritz, jolasarekin gogoratzen zara, ez da? Bakizu jolas badaukagula? Gogoratzen naiz hemen aurrean daukat Anuska Etxeberria, eta denok batu gara hemen bi batzuek, biba korrika zuen aurrean, eta bai,
jolas badaukagu Xavier Maialen, eta entzun duzue Albinak esan digula, alaitasuna. Aztera noa, alaitasuna. Alaitasuna, nik esango dut, bostasuna. Boskarioa. Boza. Alegeratasuna. Erra, Maialen? Zau zaizu hori, Loria. Loria? Bai. Loria. Bizipostasuna, bizipostasuna. Alegrantzia. Bueno, kontentamendua. Hori estudiate, indezu. Estudiate, indezu hori. Kontentamendua. Kontentamendua, baita nik felizidadea. Felizidadea, bai. Ona zen. Bueno, nik uste gaur Maialenek galdu duela, Ez gaitu konbentzitu, ez da, Ari? Ez gaitu konbentzitu. Ez gaitu konbentzitu, Xavier. Kontentamendua zuzena da, berdin dio. Felizidadia ere, bai. Aritz eskerrik asko, eta ikus dezagun datozen orduetan korrikak egin behar duen bidea, ze korrikak aurrera jarraitzen du, etenik gabe Euskal Herria zeharkatuz aurrera jarraituko du, eta okerrezpa gaude, orain, Arabatik, Bizkai aldera, ez da, Maialen? Bai, hemen ikusten dugun, nola, Arrati aldean sartuko den, Artea, Igorre, eta bar, eta adi izan ere bihar, iluntzeko 7:30 aldera, Bilbon sartuko da korrika, eta bertan, buelta eta buelta jarraituko du, orain zuen irudiak, biba gu! Eta biba korrika! Iepa! Korrika badator! Gazgaztaizetik